hizkuntza normalizazioaren alde, eta batez ere pentsatuz, edo zertan edo kontu guztietan pentsatuz, baina batez ere ama hizkuntza katalana ez dutenengan pentsatuz. Oso nondik beste lurralde batzuetatik etorritakoak, edo nondik etorritakoak. Balear Uharteetan eta Valentziar herrian, Valentzian, eskola batzuetan pribatu eta publikotan batzutan, esango nuke gure D ereduaren edo B indartuaren antzeko eredu batean aritzen dira. Hor, portzentajeak, ehunekoak aldatu egiten dira, pribatuak diren, publikoak diren, Balear Uharteetan aski euneko handia esan diteke eskola publikoetan, pribatuetan jaitsi egiten da, eta oraingoz Valentzian ere kopurua ez da esan genezake ez dela gehiengoa. Bestalde, aipatu duzu, korrika, badira antzeko ekimenak, ez da, Katalunian. Korrelengua. Voluntarizko korrelengua, nolabait gure mintzalaunaren, kidekoa edo izan ditekeena, badira, eta indarran dira egia esan. Eta bizitasun handia. Beste eskola? Ni zalantza bat dakat eta esperientzagatik behintzat Katalunian ikusita uste dut eta galdetu nahi dut, ea eskualdeka edo haran bakoitzeko hiztegia eta hizkuntz anitzak dituen, ala ez. Nik usten dut, familia bezala Barcelona, Lleida eta Zeudurgelen batu eta bakoitza zerren du, gu beste modu batean zerren dugu, ez? Hori katalanez normala da, haran bakoitzeko bere hiztegi aberatsa daukate? Bai, esan genezake baietz, bai. Zuk esaten duzuela, hizkuntza aldatzen den eskualde batetik, bestera lexiko aldetik eta bai, kontua da, gure hizkuntzak esan edo eta berezitasunak baditu, baina dialektalki hain apurtuta ere ez dago. Esan edo eta adibidez, zer esango dizut, Gironaldean adibidez, erratza esateko, guk denok erabiltzen dugu eskombra. Eta eskombra erabiltzen dugu Girona, erabiltzen dugu Lleida, eta gero Tarragonara bagatzen baldin bazara, hori beste hitz bat dakate, granera esateko. Orduan, holako aldaketak eta baditu, baina ez dira Euskal Herrian ikusten direnak o entzuten direnak bezain nabarmenak. Esan edo herri batetik bestera lexikoa desente aldatu daitekeela, esan edo dialektoak ez daude hain urrun elkarren gandik. Eta aberastasun hori badaukagu egin, baina egian beste maila batean. Euskararekin, euskarak duen aberastasunarekin konparatzen badago behintzat. Beste galderarik bururatzen zaizuen? Ez?